Netzat urteko ekitaldia izaten da, ez? Azkenean, kooperatiba guztiak ordezkatzen dituzten pertsona gaude, hemen, aurpegiak ikusten dituzu, urtean askotan ez ditugun ikusten pertsonak, eta elkartzen gaituen hori partekatzen dugu. Aurten gaina bereziki indarra ipini dugu zer eta nola egiten dugun era berezi horretan, eta bereziki zertarako, zentzu ematen dugun hori konpartitzera etorri gera. Beraz oso egun niretzat pozgarria eta hunkigarria izaten da jende guztiarekin egotea. Gaurko kongresuan onartu dugu Mondragones Inversionesen aldaketa bat. Mondragon Inversiones da gure inbertitzeko funtsa. Eta hor bi foko argi dauzkegu. Gure proiektua kooperatibak nola indartu ditzakegun eta finantzierokin nola indartu ditzakegun Mondragonen dauzkegun tresnetaz aparte eta batez ere sortu. Nola erein behar dugun hasia kooperatiba berriak etorkizuna edukitzeko, etorkizunean kooperatiba berriak eta proiektu berriak edukitzeko. Eta hor, Mondragones Inversionesek edukiko du baita funtsezko funtzio bat sortu. Peiok kontatu dituen proiektuak eta zertan lanean ari geran, eta gu batzorde iraunkor bezala horren balorazio bat egin dugu, ez? Nola ikusten dugu politika sozio-enpresarial berriaren edapena egiten ari geran. Eta egia da, egiteko gauza daukagu, baina bereziki baloratu ditugu elkarrekin gobernantza konpartituan irabazi duguna, hurbiltasunean irabazi duguna, eta konkrezio eta priorizazioan irabazi duguna.